Ustailaren hogeite irua berriz ere bide gurutze bat bezala planteatzen zaigu. Euskal Herriak eta bertako jendeak norabide bat edo bestea hartu behar duten bide gurutzea. deitzen gaituzte eta herri honek beste behin ere jarrera hartu beharko du. Eta Euskal Herria bilduri dagokionez ez dugu zalantzarik zein den egin nahi dugun bidea. Herri honek argi izan du argi izan zuen hogeita haaseiko ustailaren hemezortzan Espainiako Gerra zibil baten atarian, frankistak bigarren Errepublikako gobernuaren aurka matxinatu zirenean. Herri hau, jendearen eskubideen eta askatasunen alde agertu da beti. Eta beti egingo du horrela. Azken batean, Euskal Herriaren eta bere eskubide historikoen defentsan. Horregatik gaude gaur hemen, Gernika Lumon, Munduko bakearen ikur eta gure herriaren ezaugarri den udalerri honetan, Gernika, Euskal Herria bezala berdintasunaren eta askatasunaren simboloa da eta hor esparru horretan kokatzen da Euskal Herria bilduren lana. Izan ere, bere askatasuna eta subiranotasuna nahi bituen herri bat da gurea. Bere jendea zaintzeko tresna guztiak nahi bituen herria eta horixe bera defendatzen dugu guk Madrilen. Uztailaren hogeita irutik aurrera, norabide honean abiatuko gara. Zeren Euskal Herria bilduk buru jabetza eta eskubideak aipatzen dituenean, Euskal Herritarren bizitzak hobetzeko politika publikoen bidez gauzatu egiten ditu. Burujabetza bizi ahal izateko soldata duin bada, burujabetza pentsio minimo eta duina da, burujabetza gure portuak aireportu edo tren azpiegiturak kudeatzea da. Enplegu politikam, gizarte segurantzarena edo migrazio politikak, burujabetza euskara eta gure kultura dira, zaindu eta zabaldu behar ditugunak horrela herri bezala aberastu eta munduari hitz egiteko. Hori guztia ez da kapritxo bat, premia bat baizik. Izan ere gure autogobernuan aitortutako eskubideak izateaz gain, ezinbesteko tresnak dira, eredu sozial eta ekonomiko justu zuzen eta aurreratu bat eraikitzeko. Hemen bizi diren eta lan egiten duten personen bizitzak hobetuko dituena zalantzari gabe. Eskuinaren aurrean eskubide gehiago birzentralizazioaren aurrean buru jabetza gehiago, autoritarismoaren aurrean askatasunak, beldurraren aurrean itxaropena, etxipenaren aurrean ilusioa, eta hogeita maseira eraman nahi gaituztenen aurrean, herri honen defentsaren eta hemen bizidiren eta lan egiten duten persona guztien eskubide eta askatasunen bermatzaile izango gara. El 23 de julio se nos plantea una vez más como un cruce de caminos, un cruce de caminos en el que Euskal Herria y sus gentes van a tener que tomar una decisión. Se nos convoca a unas elecciones en las que este país una vez más va a tener que posicionarse, porque sí, esto va de posicionarse y tomar partido y en Euskal Herria Bildu no tenemos duda de cuál es la senda que queremos recorrer. Este país lo tuvo claro el 18 de julio del 36. Cuando a puertas de una guerra civil en España, los franquistas se sublevaron contra el gobierno de la Segunda República. Este país se ha posicionado y lo hará siempre en favor de los derechos y libertades de la gente. En definitiva, en la defensa de Euskal Herria y sus derechos históricos. Es por esto por lo que nos encontramos hoy aquí en Guernica Lumo, símbolo de la paz mundial y seña de identidad de nuestro pueblo. Este pueblo, como este país, son símbolos de igualdad y de libertad. Y es en ese marco en el que Euskal Herria Bildu trabaja. Porque un país que ansía su libertad y su soberanía es un país que quiere todas las herramientas para poder cuidar de su gente. Y eso mismo es lo que defendemos en Madrid. A partir del 23 de julio tomamos partido, tomaremos partido en la buena dirección. Porque cuando Euskal Herria Bildu habla de soberanía y derechos, los hace efectivos a través de políticas públicas para mejorar la vida de vascos y vascas. Porque soberanía es un salario para poder vivir, soberanía es una pensión mínima y digna, soberanía es gestionar nuestros puertos, aeropuertos o infraestructuras ferroviarias, la política de empleo, la de seguridad social o las políticas migratorias. Soberanía son el euskera y nuestra cultura, que hemos de cuidar y divulgar para así enriquecernos y hablar al mundo. Y todo esto no es un capricho, es una necesidad, porque, aparte de que estos derechos son reconocidos en nuestro autogobierno, son herramientas imprescindibles para construir un modelo social y económico justo, equitativo y avanzado y que mejorará indudablemente la vida de las personas que aquí viven y trabajan. Frente a la derecha, más derechos. Frente a la recentralización, más soberanía. Frente al autoritarismo, libertades. Frente al miedo, esperanza. Frente a la resignación, ilusión. Y frente a los que nos quieren retrotraer al 36, seremos garantes de la defensa de este país y los derechos de las libertades de todas las personas que aquí viven y trabajan.